Egunon deizula Jainkoak adiskide. Gaurkoa dugu urteko iganderik handienetako bat, Pentekoste. Paskualdiko 50. eguna. Kristo piztuak aitagandik bere arnasa espiritua bidali zigula ospatzen dugu. Espirituaren egitez gera kristauok Jesusen elkartea, Jainkoaren seme-alaba, elkarren senide. Espirituak eragiten dio Elizari, evangelioa zabaltzera eta bizitzera. Joan edioenez, Pasko igande ilunabarrean gertatu zen, espirituaren etorrera, Jesus piztuak ikasleei arnasa botazienean. Lukas edioenez, Pentekoste egunean gertatu zen. Etxean bildurik otoitzean ari zirela, ikasleak haize bolada indartsua sumatu zutenean. Gertakari berbera da, bi eratara kontatua. Pozkarioz eta eskerronez ospatzeko gertakaria. Lomnakion orain igande hauetako gaiari, sakramentuei buruzko gogoetari. Apaizgoaz mintzatuko natzaizu gaur. Itunberriko liburuetan apaiz nagusi izena Jesukristori beste inori ez diote ematen. Jesus ez zen, hala ere Jerusalengo tenpluko apaiza izan, herritar soila izan zen. Zer dela eta Jesus apaiz nagusi bakarra. Bizitza osoan bere burua Jainkoaren erreinuaren zerbitzura eman zuelako, gurutzean hiltzeraino. Jerusalengo tenplukoek aberiodola eskaintzen zuten. Jesusek berea eskaini zuen. Horregatik da Jesus apaiz nagusia. Kristau orori buruz, San Pedrok eta Apokalipsia diote apaiz egin gaituela Jainkoak. Jainkoak apaiz sagaratuko zaituzte, Jainkoari atsegin zaizkion espirituzko opariak Jesukristoren bitartez eskaintzeko. Bai, bataiatu guztio gera apaiz. Jesuse bezala geure burua Jainkoaren asmoaren zerbitzura eta elkarren zerbitzura jartzekotan. Halere, aspaldiranik apaiz izena, elkartearen arduradun zerbitzua betetzen dutenei esaten diegu bereziki. Apaizpikuei eta presbiteroei. Zergatik? Bataiatuen artean horiei eman dietelako hartzain eginkizuna. Jesusek apostolei emana eta hauek urrengo bataiatu batzuei eskualdatua. Vatikanoko 2. kontzilioak hau dio. Jesus jaunak espirituagan partaide egiten du bere gorputz mistiko osoa. Harengan fededun guztiak apaiz dira. Baina, jaunak berak fededun artean batzuk zerbitzari ezarri zituen ordenako ahalmen sakratua izan zezaten. Opariak eskaintzeko eta pekatua barkatzeko eta gizakien alde apaiz ministeritza bete zezaten, Kristoren izenean. Apaizek aparteko sakramentua batez hartu dute apaizgoa, eta horrela, Kristo apaizarekin bat egina dira. Kristo buruaren izenean jardun ahal izan dezaten. Bai, Eliz elkartearen maisu eta buru, hartzai eta gidari, senar eta apaiz bakarra den Kristo da. Egia zoragarri honek agerian egon behar du beti. Hortako da, apaizgo ministeriala edo ordena deritzan sakramentua. Ikasleek bera irudikatzea nahi izan zuen Jesusek. Zuei entzuten dizuenak, niri entzuten dit. Ta zuek onartzen ez zaituztenak, ni ez nau onartzen. Ni onartzen ez nauenak berriz, bidali nauen ura ez du onartzen. Betetzen ari zen eginkizuna Jesusek emana zuela konbentziturik, San Paulok ona zer zioen.
zaindu ezazue Kristoren bidez berekin adiskidetu gaitu jainkoak. Eta adiskidetzeko zerbitzua gure esku utzi du, bai. Jainkoa du mundua berekin Kristoren bidez adiskidetu. Gizon emakumei pekatuen kontuak eskatu gabe. Eta adiskidetzearen mezu hau gure esku utzi du. Kristoren mandatari gera beraz. Eta jainkoa berak gure bitartez erregutuko balizue bezala da. Kristoren izenean eskatzen dizuegu. Egitzazue pakeak jainkoarekin. San Paulok, eta gainerako apostoluek, urrengo ikasle batzuei eskualdatu zieten beren eginkizuna, elkartearen arduradun izatekoa. Bataiatuak beren kabuz bildutako taldea ez baizik espirituak Jesusen inguruan bildutako elkarte izan zitezen. Arduradun eginkizuna, Jesusen izenean betez, agerian jartzen da Kristo bera ari dela elkartea biltzen eta gizakiak aitagana salbamenera giratzen. Elkartearen buru, hartzai eta apaiz bakarra den Kristoren irudia da beraz apaiza. Apaiza bere egitekoa betetzean in persona Christi ari dela diote teologoek, Kristoren izenean eta almenez alegia, ez bere kabuz. Eta hortako espirituaren eragin berezia duela. Apaiza bere egitekoa betetzean, gogoan izan behar du, hau beti, batez ere, eukaristia eta penitentzia ospatzean. Zeren gizakiok, jainkoarekin adiskidetzeko Jesuse bere buru ematearen oroigarria eta sakramentua baita, eukaristia. Jesusen egintza hori da, elkartearen sorburua, horregatik, etengabe ospatu ohi du, hau sinetxirik. Eukaristia ospatzean, Jesus ari dela bere burua eskaintzen gure alde. Eukaristia ospakuntzan apaiza batzarburu izateak agerian jartzen du hori. Apaizak oro bat, eliz elkartea ere irudikatzen du, in persona eklesie ari baita. Eliza bizi behar duen evangelioa hots egiten du. Elizak aitortzen duen sinismena oihukatzen. Eliza hartzen ari den salbamena ospatzen. Eliz elkarteak emandako eginkizuna betetzen du horrela, Elizaren izenean, ez bere kabuz. San Pedrok gomendio hau egiten dio. Zaindu ezazue, jainkoa zuen esku jarri duen hartaldea. Ez gogoz kontra, gogo honez baizik. Ez irabazi zikinari begira, bihotz zabaltasunez baizik. Hartaldearentzat eredu izanez. Horra, apaiz ministerialaren eginkizun zoragarri eta garrantzitsua, denok eskertzekoa. Egin otoiz adizkide apaizen alde. Izan ongi eta hurren arte.